Kaixo, hemen gaude berriz ere beste bideo tutorial batekin. Gaurkoan, ESP8266 batekin RGB LED tira bat nola kontrolatu ikasiko dugu. Hauek dira erabiliko ditugun materiala. ESP8266. Bere ezaugarririk garrantzitsuena Wi-Fi antena integratuta duela da eta Arduinoren pareko gaitasunak dituela. RGB LED tira hauek programagarriak izan ohi dira eta argi bakoitzari bere kolorea atzitu dakigu. Kable elektriko monopolarra erabiliko dugu, ez ditugu zatitxo batzuk, baino gehiago beharko. Baino interesgarri izango litzateke bakoitzak kolore desberdinekoa izatea. Estainadorea eta estainua. ESP8266 eta LED tira kable monopolarrekin lotu behar ditugu. USB mikro eta pareteko kargadorea. Goazen astera. Ordenagailua prestatu, lehenik eta behin ESP8266-ari WLED softwarea instalatu behar diogu. Eta install wled.me horrera joango gara. Hemen irudian dugun hau agertzen zaigu, baina oraindik ez gara hasiko instalakuntzarekin. WLED softwarea ESP8266-an instalatzeko gure ordenagailuak driver egokiak behar ditu. WLED horrian zin gaudela, no device found horrira joango gara. Bertan, bi driver desberdin agertzen zaizkigu, eta edozein zalantzaren aurrean, biak instalatu daitezke. Lehenengoan klik egiten dugu, eta Silabs.com-eko horri bat kargatzen zaigu. Bertan, downloads zatira joaten gara, eta Universal Windows Driver ren klik egin eta Windows Driversen baita ere klik egin da deskargatzen dugu bietako edozeinek balioko liguke gure instalakuntzarako. Zuzenean bigarrena honetara joaten gara eta bertako instalatzailea exekutatzen dugu. Instalatzailea exekutatu ondoren, atzerak aitzuliko gara WLED-en horrira, eta CH34ISA txiparen driverra ere instalatuko dugu. GitHub-eko horrian CH34.SER-ko Windows versioa jaitsi, hemen downloaden klik eginda. Bertan, klik egite baldin badugu, executable honi klik bikoitza eginez, txiparen driverra instalatuko dugu. Baiezko eman eskatu ezkero, install sakatu eta kitxo. Behin, driverrak instalatuta, WLED softwarea instalatzeko ondorengo pausua jarraitu behar ditugu. Lehenik eta behin, eta ESP8266 ordenagailura konektatu gabe install botoia sakatuko dugu. Era honetan, ordenagailuan konektatuta den COM dispositiboak zerrendatuko zaizkigu. Nere kasuan, COM 3 eta COM 5 ditut, baina zuen kasuan zerrendau desberdina izan daiteke. Kantzelarri sakatzen diogu, eta orain bai micro USB kablearen bidez, ESP8266 ordenagailura konektatuko du. Berri ere install sakatzean, COM elementuen zerrenda agertzen zait. Kasu honetan, elementu berri bat dut. Nire kasuan, izena USB 2.0 serial COM 8 da. Aurreko zerrendan ez zegoen, beraz nahita nahi ez ESP8266 da. Konektar sakatzen dugu, eta ondorengo leihotxo agertzen zaigu. Leihotxo honetan, reset dataren zaparte instala agertu daiteke.
Kasu honetan, nerean aurretikan ja software instalatuta zegoenez reseta sakatuko dut. Baina install baldin badaukagu installi emango diogu. Konfirmatzen dugu. Minututxo bat edo itxaron beharko dugu softwarea instalatu arte. Behin instalakuntza bukatutakoan, next sakatu, skip sakatu, eta hemen isa sakatuta nahikoa dugu. Orain egin behar dugun gauza bakarra, ESP8266 eta LED-tira elkarrekin konektatzea da. Horretarako lehenik eta behin ESP8266 ordenagailutik deskonektatuko dugu. 5 voltioak 5 voltioetara konektatuko ditugu eta GND-era. Azkenik plakako D4 argietako D-inera konektatzen dugu. Konexioak gauzatzeko lehenik eta behin kontaktu guztiak estainuz beteko ditugu. Bai plakakoak, bai LED tirakoak. Erabiliko ditugun kabletxoak ere estainuz kubrituta daude. Har dezagun lehena. Eta 5 voltiorekin konektatuko dugu. Itxaron ondo berotu arte. Gero utzi oztutzen ikutu gabe. Jarrai ezagun, G eta GND elkarrekin lotuko ditugu. Txaron ondo berotu arte. LED tiran ere bai. Eta azkenengo kablea, D4 eta D1 lotzen dituena. Honekin, LED tira prest dugu. Kargadorean konektatzen dugu USB kablea. USB kablea ESP8266 eta dena argindarrera konektatzen dugu. Ara, LED argi tira piztuta daukagu. Orduan, nola kontrola dezakegu ESP8266 LED tirari egiteko eskatzen dion argia edo patroia. Prozesu hau oso erresa da. Zeren ESP8266 bere wifi antena du eta wifi antena honekin bere wifi sare propioa sortzen du. Beraz, nola konektatu gaitezke ESP8266 ordenagailu baten kasuan, wifi saren zerrenda ikusi, eta bertan identifikatuko dugu. Kasu honetan, WLAN-AP izeneko wifi sare bat da. Bertarako konektatuko gara, eta pasahitza sartu beharko dugu. Defektuz ekartzen duen pasahitza WLAN-1234 da. Siguiente sakatzen dugu. Eta bere web orria kargatuko zaigu. Bertan, to the controlsera joan eta LED argiaren kolorea edo efektua kontrolatu ahal izango dugu. Ordenagailuarekin bezala, mugikorrarekin ere konektatu gaitezke. Horretarako lehenik eta behin WLAN-AP wifi sare aukeratuko dugu. Pasahitza, aurreko kasuan bezala, WLAN-1234 da. Konektatzen gara eta webgunean sesioa hasten dugu.
controls sakatu eta aurreko kasuan bezala argiaren kolore kontrolak eta efektuen kontrolak ditugu gure eskura. Kasu honetan, ordenagailua piztu gabe, norberak bere mugikorretik aldatu ditzake, bai koloreak, zein efektuak. Oso erosoa benetan. Gainera ikusten duzu, efektu eta aukerak eta oso handia dagoela. Beraz, zuen etxea, edo gelaren bat, edo nahi duzuena, beti ere argi desberdinekin argitu ahal izango duzute. Bueno, eta hau izan da guztia. Espero dut gaurkoan gurekin asko ikasi izatea. Urren arte!